Proiektu hau ez da gauza berri, ez da dintikikoa. 18 urte badira gauzatu nahi zutela, baina seguraski jende batzuen burutan lehenagotik dagoen zerbait ere izanen da. Olako jauregi bati etekina atratzea, pues, bueno, ba, batzun sakelak betetzeko ideia interesgarria izaten baitute. Baina 2003an hasi zen proiektu honen ideia edo gauzatzen. Garaian egin nahi zenetik eta gaur egun egin nahi denera badaude aldeak, eta orduan 2003an proiektu hori abiarazi nahi zuenak ikusi zuelaik bazuela herriaren etzuela herriaren babesa edo 2018an aroztegia SL-ek erosi egiten du. Eta orduan patzen dute hotela, golf zelaia eta etxebizitzak egiteko proiektu hori mai gainean. Palazio de Aroztegia SL-ek barnean dauden promotoretako bat ogasunai iruzurriteagatik zigortua izan zela. Eta gero ere bai, jende berdin hauek, bertze izen batekin, Atalaia Dorada deitzen den izenakin, Fuerteventurako zona estepario babestu batean entzutela olako proiektu berdina. Eta gaur den egunean ikusten dena da, hor Fuerteventurako eremu hortan dagoen proiektua dela mamu bat. Horrez da neorbizi, hotela erdiraiki dago, etxe bizitzak erdinek, parzelazio guzia ine, eta ez dago ja babesten aldeen zona esteparioek, eta herriaren dako animaleko mamue, eta udalen dako animaleko gastu ere bai, hori dena mantentzeko. Lekarozko batzarrak behin baina gehiagotan proiektuari uko egin dio, errandu aski garbi ez duela proiektu hau aitzin eta atratzia nahi, eta baita ere herri galdeketa bat egin zuen Baztango udalak eta gehiengo nabarmen batek kontra bozkatu zion. Hau ikusirik Nafarroako gobernuak 2015an UPN gobernuan zela, gobernutik atera baina 3 egun lehenago UGEP bat edo PESIS bat onartu zuen. Horrela, Baztango udalari proiektuaren eskuduntzak kenduz eta Nafarroko gobernuaren baitan patuz. Hau egin eta gero, geroa bai, sartu zen gobernuan, eta noski ere honek sostengatu zuen proiektua. Ze enpresa dira tartian? Ba, bueno, erran bezala, Aroztegia SL da promotora edo, baina SOSA ere bertze batzuk batzen dute. Tartian, Kaixa Galizia dago, beregunean krisi garaian, publikoki, diru publikoarekin erreskatatu zen bankura, eta baita ere, bertze enpresa batzuk eta norbanako batzuk, beraien sakelak bete nahi dituztenak. Tartian dago Tex enpresa, dela proiektua esleitu zitzaion enpresa, bertze batzuk ere baditugu tartian. Hilton Hotel Katia ere, bera izango baita proiektua baitzin eta trazkero, hotelak kudeatuko duena. Proiektua babesten dutenen artean ere baitu galderdi politikoan dana bat, UPN, geroa bai ere, beren burua sozial berde identifikatzen dutenak, errango diazu zer daukan turismo honek, eredu honek sozial berdetik. Eta gaur den egunean PSN gobernuan izakita ere, UGEPA ez duen ez atzera botatzen, proiektu hau bera ere babesten du. Eta gero ere turismo aipatzen dugu, baino hementxe duguna da pelotazo urbanistiko bat, espekulazioan oinarritzen dena, guti batzuen sakela betetzeko, eta funtsian hori da.